zergatik japa? Japa entzun ginuen gaztaginelarik iritsi zen estatu batuetatik musika hori, eta guk hartu ginuen aurpegia nola, kolpe bat bezala. Euskaraz egiten dugu, gure ama hizkuntza delako. Niri iduritzen zait behintzat, idazterakoan askoz sakonago, zuzenago ditu da hitz horiek, ez? Beraz, euskaraz bai, normaltasun batekin ateratzen dira hitzak. Beste alde batetik ere, apostu bat bezala hartu dugula, esatea euskaraz rapa daitekela. Zer dira zure kantuen gaiak? Gaiak hartzen ditugu gaur egungo gure adinetako batek ohartzen alden munduaz eta ispilu gisa hartzen ditugu gure kantuen gaiak, ez? Behiratuz oso mundua gaur egun globalizazio ikuspuntu horrekin oso txiki gelditzen da mundua, eta beraz baditugu oihartzunak Guantanamotik, baditugu oihartzunak Afganistanetik, baditugu oihartzunak Afrikako edozein gudan den egialdetik, eta beraz alde batetik bai baditugu olako hitz batzu munduari begiran ditugun hitzak. Eta beste alde batetik ditugu Euskal Herriko egoerari lotutako hitzak. Elkarren gana bildu, geren nahi duen guzian, berer edu bizia, ukazioa prestatzen, lutatu denak esnatzen, eatzain iri gustatzen, jostatzen malizia, inorekin ipiltzia, merezidu hiltzia, geraren bila gautegun etxe jarturik lagun, arazoi ote degun edozen datorkigun, azteko pentsatu fusilak, nola dantzatu, azteko pentsatu, bai, nola dantzatu, eaz nazgirari zale, baizik eta pakearen adezen nahi duen galde berari, dire dale, bala bat txartu buruan, aspertu darduan, bala bat txartu buruan, aspertu korduan, next nazgirari zale, baizik eta pakearen adezen nahi duen galde berari, dire dale. Zerraitea errezigitea zailago doa, gehiago ejan gabe, azkaliko eskolako la boltsa, betez Victoriako semea de gokao, beste asko lez. Hey kompai, mira, aro bero, kamik ez oro klaro, miseriaren landariak dira, izufa, itzuliko zezun bat abizaira, demortzea dute gora umetzeko kondaira, baira, atzen jendetza lokartzen, kutri non de montre, opaiek asko desatre, korpoen inguruan dira jadan dena putre, begira denetan doa